Oxirondon egin dute beste urte batez Tamartinetako feria. Aurten, iaz bezala, 29 postu jarri dituzte. Bertako saltzaileez gain, Kantabriatik eta Frantziatik ere etorri dira. Trikitilariek azoka girotu dute eta Odoloste postua ere izan da dastatzeko aukera izateko. Beraz, gu hona etorri gare, así que goazen ikusten ze moduz. Bi euskal tarta, eta oraindik ikusten, zeu zer. Ja, emun dozue buelta dana edo horretan zabiltzate? Horretan, bai, oraindik gauz asko dago ikusteko, osea, oraindik bukatu gabe. Urtero etortzen zarete Bergarako San Martinetako ferixora edo aurten lehenengo aldixa? Niretzat lehenengo aldiz, baina agian bera errepikatuta, ez? Bai, nik urtero etortzen naiz ikustera. Eta aurten zer nolako giroa beste urteekin konparatuta? Ez dakit, antzekoa, jende asko dago betiko moduan, ez dakit. Bergara! Gustora etortzen zari, ez? Giroa ona da Bergarakua beste lekuetan konparatuta? Bai, gustora etortzen gara, bueno, jaiza da, eta, bueno, etortzen gara ona eta gero erramu zapatura ere, bai. Osa, ambiente politza izaten da. Ondo, ikuste dut salte duzuela kontxarbak eta zein da gehien salte duzuen produktua? Gehiene saltzen dana izaten da, hori, blok de foie gras. Atan gibela pasta batein da. Eta gero gero dago konfit, alako gauza, baina gehiene da foie grasa. Kantabriatik etorri zara, erraztupatu duzu Bergarako bidea. Azken urte guzti hauetan etorri gara eta bide ikasita daukagu. Eskualde honetan ibiltzen ohituta gaude, beraz ondo. No hay problema. Nada, por esta zona ya estamos acostumbrados a movernos, así que bien, no. Gaur bertan batutako estia ekarri dozue eta gainera tailerra indozue. Hori, bi gauza ezberdin itzen ditugu. Alde batetik argizarisakin kandelak, umiendako tailerra batez be, eta gero ja guzti ondako ekartzen dut gaur goizian batutako estixa. Eta bueno, umiak gustora ikusi dituzu? Bai, oso gustora, azkenean tailerra umiak urtean zehar eskatu itzen den gauza bada, eta bueno, politxa gabe bai. Dozue, zelan zaben goxua, gustau jatzue, beste urtekin konparauta? Oso ona zauen, bai. Okerrena gutxitxo. Bai, txikitxo, beste da eskatu diko, goin. Bai, hor da hostik eta salmenta. Hoi, personazunak izto jolia dauela, así que... Bai, hori izango zuek, eta erratzen dela gehiago lan, gero jaten baino. Ziduen emotutzu, así que... Odolostia jandozue, zelan zauen ona? Ederra. Bai, oso gustoa. Urtero tortzen zarete hemen probatzera Odolostia eta ferixora? Aldo gunien, bai, beti. Euririk espada batez be. Bai, hoxe espada. Bai. Ondo, eta bueno, zoze geixa berozi dozue edo bakarrik Odolostia probau? Gaur ikusten, bai. Ez daukagulako eruateko aukeraik, baina gustatzeako bestela eruetia be, Bai, bueno, ekarri txen dozkue, bai imaz alategitik eta bai txaleturiatik kartu dozkue. Osa, bi alategitik eta 3 odolosten mota dare. Bat pikantiagoa, beste bat gozo bat, eta batzu dago txikixo bat modu. Zein da zure gustokona? Eneri pikantia gustatzen jat. Baina, bueno, 3 dare osonak. Zein da holan jendiai gehiago gustatzen jakona o gehiago erostia hauienak?
ezagik, gugare banatzen eta galetzen da berre nungua dianta, baina, bueno, nik uste dut danetik batzuk etorri hau da leturiako ez, da bai, hau da imateko eta jendeak asmatzen dago. Dastaketa lehiaketan, juraua sare, ze moduz doi epaiketa? Oso ondo, beti urtero bezala San Martinetan maila oso altua dago. Gaztagileak, berain produktu honenak ekartzen dizkigute eta beti oso zaila ipintzen digute, oso zaila. Jadanik favorito bat daukotzu edo ondionez? Orainik ez, falta zaizkigu uste dut 12 gaztatik lau falta zaizkigula gaztatzeko. Eta bai daudela holan 3 bat, 4 bat, nahiko potentiak direla, hau da. Idia Zabal gazta batek izan behar da bena, latxa ardiaren esne, zapore eta usai garbia, gatzagiaren usai garbia, bere potentzia nortasuna, Idia Zabal gaztaren nortasuna. Erdiak gaztaketuak dira, eta gaztaketuetan maila asko igo da azken urtegotan, orduan, esango dizut, orokorrean maila oso altua, eta hor daude 3-4, hortxe. Zure begi argiek egia islatuko dute. Nork ikusi du zure negarra, nork entzun ditu zure oiuak, ez du inporta zure begi argiek egia islatuko dute. Nork ikusi du zure negarra, Barazki lehiaketan lehenengo postua irabazi duzue, espero zenuten? Behintzat saiatu gara, urtero moduan etortzen gara aldogun eta berdura honenekin, eta langileak esperientzia ondixea dukia txukun jartzen edai postua. Gazta lehiaketan lehenengo postua irabazi duzu, ez pozik egongo zare ez? Bai, oso pozik, lehenengo postua, edo egualda bigarrena, hirugarrena eozin tokitan beti pozik. Espero zenun? Bueno, espero, ni badakit, zeuden gazta asko, harritu nahu 12 bakarrik, baina, badakit zeudela entzundetelako La Leze, Patxi López de Uralde, Sandiate Mausitxa, oso gaztagileonak zeudela, orduan, erresa etzan egongo, eta espero ez dezu, espero izaten, baina, esperantza pixkat beti joten da. Nirekin zatozen esan beti da zure argia, gauaren bidea. Nork ikusi du zure negarra, nork entzun ditu zure oiuak, ez du inporta zure begi argiek egia islatuko dute. Xaxau konpartzakuak zeate eta orduan zuek antolatu duzue Herri Bazkaixa, zelan izan da antolaketa? Bueno, egisa da Herri Bazkaixa normalian herriko eragile desberdinekin egiten dugula, orduan aurten sortu berri dan gazte asanblada eskaini dutzagu aukeria, eta bertan parte hartzen debenek gestionatzen dabe edo dare antolakuntzan. Xaxautik itzen da lehenengo harremana menua edo gestionatzen daben enpresiakin, eta gero hori erakuanatu itzen dabe, erak jartzen dabe etiketak salgai eta erak itzen dabe gestio dana. Eta gehiago guretzat kriston onuria da erake, xaxaukuak alde batera alagatzia deskanso pixkat hartzeko nahiz da gero egon, eta herriko eragilei be ematia aukera hori, zike ondo. Ondo, noiz hasi zineten antolatzen? San Martinak hasiko ginen jaixen ostian. Maiatza, ekaina hortiziar, udia beti izaten da komplikaua, taldiekin harremana itxeko danako porretan juten dielako, baina esango neban ikusten dut, ekainan hasi ginela lehenengo ideiak eta lehenengo ekintzak planteatzen. Goxua zauen Bazkaixa? Bai, egitea zen oso nazegoan. Eta giroa ondo edo zelan? Bai, musikia dagoenez txosnan gustora goten zanitza egiten taula janeixakin. Ondo, ontsa eta onbolian hartu biozue parte? Bai, a ber, zermuz, bai. Espero duzue ez irabaztia? Ondo egongo zan, ni lagunei lagunduko jendik, a ber, ez naiz oso hona, ez daukat suertia, así que laguntzen ongo naiz oso. Zuek
gazte asambladakoa zeate, antolatu duzu Herri Bazkaixa, eta, bueno, zen moduz izan da antolaketa, zuen lehenengo urtea izan da, edo ja esperientziaz? Bueno, gazte asamblea bezala antolatzen duen lehenengo aldizea, Bazkai hau, baina beste urteatzetan behi biliga, eta ondo. Eta beste urterako bebaiz antolatuko zue? Bai, ikusi behako zen martxa hartzen du, baina gaurkoa ikusitza itxura hona dauka, orduan dator urtera begira, bai, aziertua izan da behintzat. Pasoko dituztenak, dia Azpeitxe Aradoiaz eta Jone Arriaran eta Germán Aranburu. Zorionak. Bueno, lehenik eta behin zorionak bikote lehiaketan lehenengo postua eskuratu duzue, zelako sensazioa daukotzu ontxe bertan? Momentu enten bilo nik uste oso guzti gaudela, batiz bat ikuste dolako resultaue, hainbeste lan jardunga, hainbeste urtetan egiten, da nik uste olako tokitan iraztean resultaue ikuste dela, da oso guztua horret. Zuetako zein da bikote bat euki behar duen, dantza bikote bat euki behar duen ezaugarriak? Ezaugarriak, pertsona bezala bikotik diferente iteu, bakoitzei hobeto matzako gazta besti baino, eta nik aztet urtin ziarra ikastezula zuri bikote bezala etortzezazun ondo, eta hori elaboratzen jutezea, baita ere zea olgune azkezune horiek mejoratzen da lan ondo nahitea, azkenin. No, zuretzako? Bueno, azteko pareja hartin konplizidadia. Azkenin bikoteko dantzat izen da bilen hartin ondo ematie oso importantia, eta gero fondo eukitzie, eta dantzan puntuatzen gauza ondo itie. Bueno, saioa, bigarren postua eskuratu duzue, ala eta bergaratarrentzako bikotekide favorituetenen artean zingo zen, beraz, nola sentiarazten zabori? Ondo. Ez izan dugu nahi izan dugun bezala, despiste batzuk baino gehiago gondia, baina bestela egin dugunakin, ondo egin dugunakin oso gustora geratu ga, así que posik bai postuakin eta bai egin dugun dantziakin bai orokorrian, así que ondo.